Egunon, gaur zelulen gaia ikusiko dugu. Ikusiko ditugu zelularen hiru motak ezagutzen dituzunak orain dela bi urtetik gutxienez, haien barneko egitura eta zelako funtzioak dituzten bere zatiak edo organuloak. Ikusiko dugun lehenengoa izango da prokariotoa. Badakizue honek badituela barne mintza bat, badauka kanpoko horma bat, kanporago ondino euki aldu kapsida bat, fibria batzuk euki alditu, edota flagelo bat edo batzuk. Barne kaldera joten bagara, badaukagu zitoplasma bat, zitoplasma horretan egon daitezke erribosomak, eta hortik aparte badago ADN molekula bakarra eta zirkularra, babesik gabe, zeren prokariotoa badakizuen nukleorik ez daukatela. Hortik aparte badauka B barneko mintzak, tolesdero batzuk barrurantz, mesosomak deitzen direnak, eta bueno, bakoitzak zelularen zatiki hauek zer funtzio betetzen dute, ba, mintza kontrolatu egiten du. Zer sartu, zer ateratzen den zelulatik, bere iztu egiten du barne ingurunea eta kanpo ingurunea. Gero, badago, B, eukariotu landare zelula eukariotua, honek badauka mintz bat, kontrolatuko duena zer sartzen den eta zer ateratzen den bertatik, bere iztu egiten du barne ingurunea eta kanpo ingurunea. Badauka kanpotik ere horma zelularra, baina komposizio oso desberdina da landare zelularena eta prokariotuena. Hortik aparte badauka bere izgarri moduan, bueno, erribosomak prokariotuak bezala ditu, ez dakik gogoratuko duzuen, hauen funtzioa proteinak egitea da, proteinak sintetizatzea. Gero hortik aparte badaukagu mitokondrio bat, honen helburua da arnaska eta zelularra egitea, energia lortzeko, landare zelulak berizgarri moduan organulau dauka, kloroplasto izenekoa, bertan fotosintesia egiten da, pigmento batzuei esker, horien artean ezagunena klorofila da. Hortik aparte, mintza singuratutako beste organulua, mitokondria eta kloroplastoaz gain, bada Golgiren aparatua. Golgiren aparatua badira holako sakulu batzuk, pilatuta bata bestaren gainean, ertzak pizkata hondituta dutenak, eta ertzetatik ataratzen zaizki holako bezikula batzuk. Bezikula horien bidez, gaiak pasatu egiten dira sakulu batetik bestera, eta gero kasu batzutan ba, ailegatu aldira kanpoko mintzaraino, eta barnean dituzten gaiak kanpora jaleatu. Hortik aparte, beste organulo bat, antza euki alduena, erretikondoplasmatikoa da. Kasu honetan, sakuluak edo eta odiak komunikatuta daude haien artean, Golgiren aparatuan gertatzen esena. Eta beste, berezitasun bat, erretikondoplasmatiko bi mota daude. Kasu batzutan, bikorrak bezalakoak euki alditu kanpoan, eta bikorriek edo bestela ez ditu erribosomak eta orduan erretikuloplasmatiko leuna izango da. Horrez gain, badaude mintze singuratuta ez dauden mikrotubuluak, hauek eta erribosomak dira mintze singuratuta ez daudenak, eta egon daitezke ere bakuolo handi batzuk, normalean bat gutxienez. Bertan gauza desberdinak bilduko dira. Mikrotubuluen funtzioa itzeko da zelulari forma motea, organuloen mugimendua laguntzea eta bar. Erretikuloplasmatikoaren kasuan, bikortxo baldin bada proteinak egingo ditu, erribosomak dituelako, eta aldiz leunaren kasuan, lipidoak izango dira, fabrikatu egin, ekoitzi egingo direnak, eta haiek bildu eta garraiatu egingo ditu ere. Gero, badago nukleo bat, nukleo mintz batez babestuta, horren barruan egongo da kromatina moduan material genetikoa, eta kromatinaren zati bat holan tindatuago agertzen da normalean irudietan, eta bera
nukleolo deitzen da, bertan gertatzen sortu egiten da ARN mota bat. Gero ikusiko duguna holan ARN motak eta ikusten ditugunean. Gero, hortik aparte, badago beste zelula bat, animalia zelula, honek ere badauka nukleo bat, material genetikoa babesteko, badeko nukleolo bat ere, badauka errete kontoplasmatiko bikortzua ribosomekin, edo ribosomarik gabea, errete kontoplasmatiko bikortzua eta errete kontoplasmatiko leuna, badauka golbeiren aparatua ere, kasu honetan ikusten ari da nola ari diren besikulak sortzen bertatik, baditu mikrotubuloak ere, eta mintzez berezitutako besikula modukoak ditu, bakuoloak direnak, lisosomak, peroskisomak eta horrelakoak. Horretaz aparte, landare zeluletan bezala, badaude organolo batzuk mitokondrioak, mintz bikoitza dutenak, eta bai landare zelulan, zei animale zelulan, energia emateaz edo lortzeaz arduratuko direnak. Eta bereizteko moduan, badaitugu zentrosoma hau, bizentrioloz eratua. Eta honek funtzio garrantzitsua beteko du zelula ugaltzen hasi behar denean. Gero modelean dituzuen PowerPointeko diapositibetan aurkituko duzue link bat, link horretara bertara joaten bazarete, aurkituko dituzue eredu batzuk, lan animatuak direnak, gogoratzeko animalia zelularen organoloak gogoratzeko, min zelularra, Golgi aparatu edo barkatu Golgi aparatu hau litzateke, hau erretikulumendoplasmatiko bikortzua, hau aldiz nukleo izango litzateke eta nukleoaren barruan nukleoloa. Hemen hau adierazi nahi nuen, hau da erretikulumendoplasmatiko leuna, gogoratu lipidoak ekoitzi egiten dituena, lisosomak ere baditu, hauen funtzioa izango da materia organikoa lizeritzea, burtzea, baditu mitokondrioak ere, baditu bakuolo txikiak ere, eta hemen daude zentrosomak bi zentrioloz eratuak. Hauek izango lirateke ere mikrotubuluak, esan dugu, forma eta egitura ematen diotenak zelulari eta mugimendua albidetzen duena, holan organuloak batetik bestera mugaraziko dituena. Eta landare zelularen animazioaren kasuan, gauza bera, badaukazu nukleoa, erretikulumendoplasmatiko bikortzua, leuna, kloroplastoak, izurgarrizko bakuolo handia, Golginen aparatua, mitokondrioak, mintza eta pareta zelularra. Bai? Besterik gabe, espero dut argi gelditzea haien ezaugarriak eta zatiak. Klasean errepasatu da landu dugu hauek hobeto. Dena den zalantzako baldin badituzu mesedez apuntatu eta klasean lehenengo 5 minututan planteatu ahal izango dituzue. Eskerrik asko.